Arron hau Asperger aukikiez, ze abantaia desente dauzko, baina bestaldatetik desabantaiak be hor jarraiketan daue, eta desabantaiak kentzeko modu bakarra da, jentiek ulerketie. Autismofobia hundixe dau gizartien, oso gaizki ikusite dau, adibidez, arrazista izetie, ero transfobu izetie, baina hondikan autismofobu izetie ez dau gaizki ikusite. O neurodibersuek dienei fobia aukikie ez dau gaizki ikusite, eta hori guretako traba hundioa da. Geuk geure esfortzuein biou, eta iken dou, biedou ingurukuek eikie alegin hori, ero ulerketie, pertsona garela. Eske batzutan, asaldu bihar esaten zu jentiei, haizu pertsona bat naz, eske bastante txikinen itzenien, aurren itzenien, gainera, suerti eukin hauen, 80ko hamarkadan ondikan jenta izenak etzagun diagnostikoa jasoten. Eta neskek ondikan gutxia orduen, guk suerti euki gauen, gurasuek denpora askontuatu ziren zehose pastan ebilela, proportzinuen neskak oso gutxi garela. Neskok apur bat gure jokaera desberdinak kamufletako joera daukou, o gizartera adaptetako joerak, orokorrien emakumiek, bai autistak eta bai ez autistak, gehiago zigiruten duzkue, gehiago epaitzen gaituzte, orduen desberdin daukouena eta gau egiten dugu. Neuk behelen tapetako joera, erauken orduen askok ez daue jaso diagnostikoa,